Egunetan behin teknologiari buruz hitz egiteko biltzen gara hemen sarean zearen, eta aste honetan, Borja, aste honetan? Zer? Aste honetan ze gertatu da? Aste honetan ni hemen agertzen naiz, hasieran hori ja berri nahiko interesgarri bat dela, normalean ez dena gertatzen. Bai, baina aste honetan... Aste honetan ez dira gauza asko gertatu, baina bai gauza asko erosi dira. Bai, Black Friday izan da, hiru aste daramatzagu Black Fridayan, pasaren programan ja komentatu genuen Black Fridayari buruz, baina horretaz aparte, aste honetan anuntziatu da Ibai eta Ramon Gartxia egingo dutela... baina hori ez da teknologikoa. Grand Prix berria da... Grand Prix egiten bada berri bat izan daiteke edo zein programatan. Bai, hori egia da. Baina, urte bukaerako esango dut programa, bai, saioa egingo dute hauek bi, Ramon García eta Ibai, baina teknologiaren munduan aste honetan? Ez da askorik gertatu, baina alere guk hemen gaude eta saiatuko gara zerbait kontatzen, ez? Denboraldiaren lehenengo programan egin bagenuen 3-2 bat goazen hemendikat bezala, gaur esan dugu, hemen gaude eta postutzen naiz. Bai, ikusiko dugu zer agertuko den momentu honetan. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkin du? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat. info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta aste honetan ezer ez geneukan pentsatuz bapatean topatu dugu. Ziurrenik 15 egun hauetan gertatu den berririk garrantzitsu eta importanteena, noizbait gidoi aldaketaren bat egin behar bagenuen gaur zen egun hori. Nahiko gauza kurioso bat da, azken momentuko berria ez daukagu, beste... Claro, gure saioa ez dena zuzenean ez daukagu. Azken ordukoak ez dauzkagu. Osa, hemen ez daukagu pinganillorik esateko. Azken ordukoak da. Baina egia da, berriak bilatuz, azkenean topatu dugu, duela ja egun, eta esango dut hilabete ere, asko komentatu genuen berri bat, azkenik, behin betikoa izango dena, eta burutuko dena. Kabina telefonikoak eta gidak ere, desaguertuko dira, urrengo telekomunikazioen legean, urrengo telekomunikazioen legea onartzen denean. Zenbaki batzuk mai gainean jarriz, esan behar dugu, Espainian kabina telefonikoak gaur egun 15.000 baino gutxiago dira. Batez ere,
Telefonika legez eman behar duelako zerbitzu hori 1000 biztanle baino gehiagoko hiri eta herri guztietan. Askotan nahiko gaizki kontserbatuta daude eta arazoak izaten dituzte eta Telefonika konkretuki enpresatik saiatu dira zerbitzu hori kentzen ez daukatelako zentzurik. Telekomunikazioen esango dut, legea ere aldaketak izaten ditu edo izango ditu hobeto esan da sare berriak instalatzeko eta adibidez WhatsApp bezalako zerbitzuak ere operagailu bezala konsiderazioa bai, izateko berrien parte bat ja komentatu genuen pasaden programan, baita ere permanentziaren epe gehiengoak, eta beste gauza bat ez genuena kontatu, bat bi telefono, emergentziazko telefonoa, aldaketa pizkatxo bat egiten da teknikoki ubikazio oso presisoagoa lortzeko hor ze jende deitzen duen telefono horiek, kasu askotan lokalizazioa oso garrantzitsua da jakiteko non dauden. Permanentziari buruz pasaden programan hitzen edo, no? Aldaketa horretan ere sartzen da permanentziaren kontua, eta portabilitateari buruz, hau da, operagailu batetik bestera aldatzerakoan ere oso interesgarria da aukera ematen dela txartel, mugikorraren txartela, hau da, SIM txartela desblokeatzea operagailuz aldatzeko. Ez dut uste ja aldaketa teknologikoekin inoiz ikusiko dugunik, suposatzen da ja 5-10 urtetan eSIM sistemak erabiliko ditugula, baina agian momentu batean posible izango litzateke operagailu batek SIM bat ematea zuriz, eta beste operagailu batera joaterakoan SIM txartel hori ez aldatu behar, baizik eta SIM berdina erabili, eta bakarrik operagailuz aldatu. Bai, askotan hitz egiten dugu zabor teknologikoari buruz, eta nola azken araudiak pixka bat egin dute berba gehiago araua jartzen eta kargadorengan ezin duzu kargador estandar bat jarri behar duzu eta horrekin zabor teknologikoa gutxitu. Eta simei buruz ez dugu apenas izer inoiz esan, baina egia da operadore bakoitzak bere SIM txartela erabiltzen duela. Baita ere egia da SIM txartela oso txikia da, hau da, hori zaborrara botatzea ez dela pizkat plastiko eta gur, ez gaitu asko importa, baina SIM elektronikoa eSIM sistema SIM fisiko bat erabiltzen ez duena, edota erabiltzea SIM fisiko bat, baina edozein operadorekin funtzionatzen duena, hau da, ez duzu SIM berri bat eskatu behar, eta hori tramite administratibo, burokratiko, eta baita ere gasto bat kentzen du. Bai, egia da SIM txarteloiek ez direla ja oso handiak, baina bata eta bestea, baita ere kopura dira. Horiek dira egongo diren aldaketak hurrengo telekomunikazioen legean, borradore moduan jarraitzen duena, baina ja oraindik onartu behar da, egia esan da. Onartu behar da eta lege tramite guztiak pasa behar ditu, baina ja badakigu lege hori onartzen denean kabinak eta gida telefonikoak galdera da, zer egingo dute kabinekin? Hau da, kabina desmantelatu guztiz edo mantendu dezakezu zeo zer beste zerbitzu bat emateko? Hori galdera oso interesgarria da, kasu askotan nore jabitza dira? Telefonikarena? Kabina bera telefonikarena da. Egia da, kasu honetan Espainian kabina hori ez daukala adibidez kasu askotan argindarrik, argindarrak kendu ziotela beste modelo batzutan erabiltzen da publizitatea
jartzeko. Bai, poste publizitario bezala, edo... Orduan... Wifi-aren aia ez da... Wifi publikoarena ez dut uste. Adibidez, erresuma batuan erabiltzen ari dituzte, batzuk wifi emateko, beste batzuk hor utzi dute turismo reklamo bezala. Bai, eta erresuma batua oso normala da hori. Beste batzutan ere erabiltzen ari dute desfibriladoreak jartzeko, emergentziazko erraminta bezala. Claro, egia da, bete, kabinak jartzen zirenean, orain ja, kentzen ari dira, eta kabina berriak ia ez daude. Kabinak jartzen zirenean, ez zegoen ia arazoerik Telefonika enpresa publiko bat zelako, eta, en fin, udal bat ez zuela arazorik jarriko Telefonikari. Gaur egun, suposatzen dut, lurra izango dela, publikoa, hau da, udalarena, eta horrelako zesio bat egongo dela Telefonikari. Orduan, Telefonika kabina hori kentzen badu, jazta. Hori errepidea edo kalea izantera pasatuko du, eta jazta. Eta kabina bera suposatzen dut Telefonika txatarrara botako duela, agian bat edo bi kontserbatuko dute haien museoan, eta jazta. Beitu, badakizu zer zerbitzu publiko edo semipubliko proposatuko nukeni egiteko espazio horrekin. Lehenengo agian oso txikia da hori egiteko, baina paketeria banaketa buzoi bat hor jartzea, ez da oso handia horrelako bat egitea, baina Amazon Locker horrelako sistemak dauzka, uste dut ez daudela espazio publiko batean, baizik eta leku itxi batean sekurtasun arrazoi logiko dira eta. Correos Pack kasuan daude kalera, askotan kalera begira. Bai, baina kalera begira sekurtasun sistema hau da baia edo baiarik, ordutegi batean zu joan zaite zointxe bertan. Bai. Correos sukursal askotan egin du lehen kajeroa edo beste zerbitzu batzuk zituen gunean, Correos Pack hori jartza eta kalera begira daude. Orduan, hori ez da agian, bizikletekin bezala, beko partean biltzen zu, egiten baduzu, baina lurpean, bai, egiten baduzu bizikletekin bezala hor sartu eta zuk ordenagailu batekin zure paketea edo zure pedidoaren zenbakia jartzen duzu eta hortik makina bat igotzen dizu eta... Ez da oso praktikoa. Gainera, eske horretan ere operadore horrelako gerra bat dago, Correos bere partetik doa eta beste operagailuek beste sistemak montatu dute. Orduan, hori ez dut uste erabilgarria izango zenik. Gainera, supentsatzen nahi duzu momentu honetan, 80. hamarkadan, bai, 80 eta 90. hamarkadan zeuden kabina mota zirela karratu bat, zu sartzen zinen eta askotan, ja gutxi, baina askotan batzuk ja poste bat bezala, poste bat telefonoak kontua da, zu ez daukazula izteko eser kabina askotan, orduan ez dago atea, ez dago eser, orduan ezin duzu posteko formatu horietan ezin duzu eser gorde, orduan adibidez desfibrilador bat jartzeko ez dago leku egokeirik. Ni suposatzen dut kabina 15.000 komentatu ditugun kabina hauek desagertuko direla, Telefonika kenduko duela. Gainera, ez eskatu, bigarren proposamen bat daukat. Bai, esan. Bigarren proposamena da erabiltzea telefonoa kargatzeko puntu bat bezala. Hau da, zu... Baina zu txiko zenuke zure telefonoa kalean, bai, zu ezara urruntzen. Osa, zu hor, ez dakit, autobusera itxoiten duzun bakoitzean, edo geltoki batean bus edo autobusa edo trena, metroa, baina baizik eta zuk hor ordu erdi egon behar zara ez dakit zer edo ez dakit nor itxoiten, eta aprobetsatu alduzu. Baina zu gerturatuko zinake apropos
kabina batera mugikorra kargatzera. Osea, esa propos, baina justu leku hor zauden lekuan, justu kabina bat balego, aprobetxatuko zenuke zerbitzu hori aldatzeko. Kontua esatitu edo... Ez guztiak, baina batzuk bai. Bueno, bai, batzuk bai. Vale. Ni suposatzen dut, guztiak ezagertuko dira, gainera, telefonika zerbitzu hori ematen du telefonia analogikoaren bitartez, eta precisamente telefonia analogikoa eta ADSL kendu nahi dute. Orduan, bueno, kasu honetan elektrizitatea bakarrik. Elektrizitatea eta entxufeak eta horrekin ja USB-rekin baina beste kontua, nor ordaintzen du hori? Telefonika proiektu horretan sartzeko interesa duka, ez dut uste. Bueno, zerbitzu publiko universala, kargatzeko eskubidea. Hirugarren aukera bat daukat. A ver. Kajero automatiko. Hau da, kajero automatiko unibertsala edo zein bankukoa, ja, kentzeko jendeari, beren arazo nagusia, dela sukursalak izten dituzte, eta jun behar naiz zentrora, edo bakarri sukursal, nire bankuaren sukursal bat dago, eta beste 20 desberdin non komisioa kobratzen didate, besteekin ateratzen badut dirua, eta nirearekin ez, eta egin bankuekin akordio bat, eta bankuak ez dute hori kosteak murriztu. Bankuak ez dute hori nahi. Kosteak murriztu? Ez. Zergatik, askoz errezagoa da bankuentzat, esatea, bueno, txartela daukazu, txartelarekin ordaindu. Listo. Eta gainera... bai, bueno, azkenean bai izango da, claro, dirua, efektiboarekin dirua bukatuko da, baina... Ere, bueno, murriztuko da, ez dut uste bukatuko denik. Bankuek ere, dendei eta negozioei oso gaizki, oso komplikatu jartzen ari diote, dirua izateko, kambioak izateko, efektiboa izateko. Orduan, bankuek ez dute dirua efektiboa bileteak eta txamponak manaiatu nahi. Bankuak nahi dutena da zure ordainketak jaso eta egin, eta punto. Orduan, ez dut uste ere kajero universalaren kontua oso zaila da. Guztiok esango dute begira, ni komisioa kobratu nahi dut, azkenean ez delako nire kajeroa beste guztiek ere erabiltzen dutelako, eta hau mantendu behar delako, eta erreparatu behar delako. Baina zure kajero propioa baita ere, ez da zaizu importa. Ja, baina zure eta sukursala eta itxi nahi duzu. Baina zure kajero propioa erakartzen ditu bezeroak. Hau da, zure kajero propia... Herri txikietan, non bakarrik sukursal bat dago gehienez, banku batena, eta besteik ez direla hor mugituko, eta ez dira hor jarriko, zeren eta irureun bosteun biztanleeko ez dute jarriko, baina bat bi iru lau, eta beste bat bi iru lau, eta hor biztanle guztiak, publikoki mantentzea, edo ez mantentzea, baina akordio batek, bankuekin, hau da, formula, finantziazio formula mixto bat, bai, ez dakit. Hiru aukera desberdin, behitu eman dizut, eta hiru aukerak ez dira gauza guztientzako. Depende, non dagoen kabina, espazio hori, leku hori, eta erabiltzaile mota hoiek, gauza batzuk edo besteak. Ni, begira, egingo nuke, sektore finantzieroan den legea ere aldatu nahi duenez gure gobernuak, ni egingo nuke, kabinak bezalako planteamendu bat, baino bankuentzat. Hau da, bi aukera ematea bankuei. Bata, edo kajero universala martxan jartzen dugu, agian leku konkretuetan, fibrarekin egin den bezala, identifikatzea seguneetan dagoen banku predominante bat edo seguneetan ez, eta proposatzea, leku batzutan, kajero unibertsala jarri behar dela, eta beste lekuetan proportzioa mantentzen bada, hau da, kajero bat 1000 biztanlero, haien kajero propioak jartzea. Baina hori telefono kabinak birziklatzen, nire auzoan, ni Gasteizen bizi nintzenean, nire auzoan, Lakuarreagan, auzo osoan zegoen kabina bakarra, parkearen alboan zegoen, kajero bat jarriko duzu hor, ez dauka zentzurik. Asko zentzu gehiago zeukan adibidez,
bere momentuan Correos egin zuen bezala, Correoseko sukursalean kajero bat jartzea. Baina hori zen, caja postal zeukatenean. Eta Bancorreos edo gero Bancorreos izan zena, Deutsche Bankeko kolaborazioarekin, baina hori ja, en fin. Bueno, beitu, 10 minututan 3 aukera eman dizut. Eta aukera, oiek ez dut ezertarako balio. Bueno, baina 10 minututan, zerbait gehiago pentsatzen, ez dago aukerarik. Oda, maiu bat hartu eta pum, pam, pum, pum, eta gur. 2024an, ez dakit 23an ja hau errealitatea izango den edo ez, baina ziurrenik 2024ako 2 kabina geratuko dira, eta 2 horiek izango dira Telefonikako museoan Madrilen. Punto. Zago dizut. Esan behar dizuet, entzule maiteok, eztabaida izan dugula, berri honi buruz hitz egiterako momentuan, esan dugu, komediaren kluba bai ala ez. Hau da, lurreko telebista digitalari buruz hitz egingo dugu, baina pentsatzen genuen, hau komediaren klubaren kontua da edo ez. Eta gure ondorioa izan da ezetz. Zergatik, batez ere, Jose Manuel Soria Industria, Turismo eta Komerzio Ministeritzatik desagertu zenetik, ez dago txisterako hainbeste materiala, orduan, komediaren kluba. Bueno, eta zatikizun digital bat egin zela eta gero, eta beste bat egin zela eta gero, eta orain ja, lurreko telebista digitalarekin... Bizatikizun digital horiek, uste dut, biak Alderdi Popularraren gobernu batekin egin behar ziren? Uste dut baietz, biak izan zirela. Posible da, eta mazortzira arte, bai. Uste dut baietz. Demagun baietz. Dena den, telebistari buruz jengo dugu, baina komediaren klubarik gabe ez dagoelako komedia. Momentuz, proiektu bat delako eta frogetan gaudelako. L-arekin gaude. 4K probatzen duten lurreko telebista digitalako lehen kanalak agertu dira. Espainian emisio horiek frogetan ari dira UHD Spain bezalako kanalekin, eta orain 2 enpresa banatu dituzte Espainia osorako 4Kako probak egiteko tokiko lizentziak. Zehazki RTV eta Kanal Sur 55 tokiko lizentzia banatu dituzte, gobernua lagunduta lurreko telebista digitalaren bidez 4K UHD emititzeko probak egiteko. Egia da UHD Spain konsortzio hori 2 kanal jarri duela martxan zenbait lekutan, baina kanal horiek, desagertuko dira momentu batean edo bestean, azkenean ez daukaterako eduki erreala, baizik eta direla bakarrik, frogatxoak suposatzen dira, 52 lizentzia hau emango direla kalan lineal normalak, hau da, la 1.4K edo alako zerbait martxan jartzeko. Egia da, ez dagoela EP ertaineko planik lurreko telebista digitalean 4K esartzeko, baina egia da ere urrengo urteetan espazioa geratu beharko dela kanal hauek martxan jartzeko. Zein da urrengo zatikizun digitala? SD ezabatzea eta SD erabiltzen dituzten maiztasunak 4K kanalera eramatea. Egia da... Edo bestela HD kanalen kalitatea hobetzea. Egia da proportzioa ez dela oso ona. Hau da, gaur egun sartzen ditu maiztasun batean 4 SD kanal eta 2 HD. Pentsa dezakegu frekuentzia berdinan 2 HD jartzen baditugu, izango direla, gutxi gora bera 4 kanal HD sartuko dira maiztasun batean, eta horiek dira gutxi gora bera 2 kanal 4K. Horrela izango litzateke proportzioa, gutxi gora bera.
Orduan, pentsa SD kanal guztiak ezabatzen baditugu, eta bere HD ekibalentea jartzen baditugu, ez dela hainbeste leku geratzen lauka kanalak jartzeko. Bai, bala ere, proba hauek gutxienez beste urtebete iraungo dute 2023ko urtailaren lehenean SD kanal guztiak desagertuko dira lurreko telebista digitaletik eta soilik HDkoak ikusi ahal izango dira. Eta hortik aurrera ja, ez dakigu noiz egingo den DVB-T birako jauzia hau, baina urrats logikoa litzateke teknologia berri honen bidez DVB-T bi SD-an geratzen diren utxuneak esan dugun bezala lauka edukia eskaintzea. Datorren urtean ikusiko dugu aldaketa horiek burruzko berrikuntzak izango ditugu ziurrenik. Hori izango da aurrengo aldaketa 2023an ni suposatzen dut. Hau Europatik ez datorrenez, hau ez da Europaren mandatoa baizik eta gobernuak berak bere azken proposamenean bere buruari jarri zion bete behar hau esatea, bueno... Kristalesko bola aterako dugu, Inigo. SD kanal bat badaukazu egia da 2023ren urtarriaren lehenean egingo dutela? Ez dut uste. Ez dut uste hori imaginatzen duen. Epe oso txikia derako. Eta azkenean, adibidez, ez dakit, jarriko dugu kasu Discovery, D-Max daukatela lurreko telebista digitalean. Oiei esango diezu egun batetik bestera, bueno, bai, hau guztia aldatu behar dugu. Baina HD kanala izan ezkero horrek esan nahi du ezin dituzula SD edukiak emititu? Bai. Hau da, bai, eta horrelako kanalak emititzen badute 80 edo 80 edukiak, edo seriak, edo pelikulak, edo nahi duzuna, hori ez dago HDen. Bai, baina, bueno, emititu alda... Osa, gaur egun gainera, eduki guztiak definizio altuan ekoizten dira. Hori ez da arazoa. Arazoa da transmisio sistemak kasu batzuk tan aldatu behar direla, eta beste batzutan bakarrik dela bersintonizatzea. Baina, klaro, enpresandiak bai daukate haien kanalak definizio altuan, baina Discovery adibidez ez dago HD formatuan. Orduan Discovery ikusten jarraitu nahi baduzu, bersintonizatu beharko duzu. Orduan, ja, bukle berdinean jartzen gara, betiko kontuekin, eta, en fin. Ez dut uste, 2023rako izango denik, suposatzen dut, Europa esaten duenean, begira, DVB-T erabiltzeari utzi behar diogu, DVB-T bi teknologira pasatzeko. Momentu horretan esango dute, bale, hau guztiak definizio altuan. Ja, lauka popularizatu dagoenean, bueno, beste aukera esan dutena, HD-koak laukara pasatzea. HD-koak laukara pasatzea. Edo kanalen kalitatea hobetzea, bai? Ja, baina HD... Bai, HD... Ez dakit, ez dut oso argi ikusten. Baina, bueno, esan dugun bezala, ikusiko dugu 2023an ze gertatzen den. Borja, eztabaida berdina egin behar dugu momentu honetan, baina urrengo berri honekin, zu izenburuan jarri duzu Europar Batasunaren berria dela, baina ni Europar Batasunaren berriaren sortzaile bezala esan behar dizut ez dudala uste. Zergatik ez? Berri honek ez duelako esaten zer egin du Europar Batasunak, baizik eta... Gutun bat jaso. Gutun bat jaso. Ez dute ezer egin. Momentuz ez, baina ideia da Europar Batasunari gutun bat bidali diotela zerbait egiteko. Ja, baina ez badute ezer egiten, oraindik ez dago Europar Batasunan berri. Así que berri normal bat bezala kontatuko dugu. Kasu honetan, 13 operadore handi batu dira Europari Netflix eta YouTube bezalako zerbitzuek sarearen kostuekin lagundu dezaten
laguntza behar dut dire, lagun desaten eskatzeko. Bai, Telefonica, Vodafone, Orange eta beste Europako 13 operadore handi batu dira Europar Batasunari gutun bidez eskatzeko Netflix edo YouTube bezalako enpresa teknologikoak eta sarearen erabilera handia egiten duten beste zerbitzuek azpiegitura horren kostuak ordaintzen lagun desatela. Lehenengo galdera, gutuna lehenik eta behin nork idatzi du eta nortzuk sinatu dute, baina eskuz egin dute edo ordenagailuz. Nik ez dut erakurri. Nik ez dut uste ez da gutun egon denik, registro elektronikoan sartu dute, bere bakurekin. Baina gutun elektronikoa gutuna bat da, ez? Gutun bat da. Idatzia, eskaera, baina gutuna, ai ama, ze gaude, 80. hamarkadan. Beste gauza bat esango dizut. Bueno, bai, jarraitu berriarekin eta gero ja komentatuko. Bueno, operadore hauen CEOek komunikatu bat sinatu dute, hor hobeto... Bai, hobeto zehazten da, gutun bat, vale, komunikatu bat sinatu dute. Bertan, zuntza eta 5G konexioa implementatzeak eskatzen duen inbertsio izugarria deskribatzen dute, baita haiek sortutako sare hori Netflix, Google edo Facebook bezalako enpresek nola erabiltzen duten ere. Europar Batasunak neurri hori aztertu behar du orain, momentuz Espainia bezalako gobernuek operadoren tasa bat proposatu zuten gogoratzen baduzuen, WhatsApp, Telegram eta komunikazio hornitzaiek operadoreak diruz lagunduko zituzten sarean erabiltzeagatik. Hala ere, gogoratzen balduzue, pasaden programan komentatu genuen, telekomunikazioen legearen azken proiektu honetan, neurri hori ez zen aurrera atera. Agian, Europako agintarien mugimendu zabalago baten zain dauderako. Hau, ez dut imaginatzen. Osa, zu imaginatzen duzu duela 15 urte edo 20 urte Yahoo bezalako enpresa bati eskatzea. Bueno, eske nire bezeroek ADSL-ko konexio hauek asko erabiltzen dute zure berrien portalera sartzen direlako. Edo, ez dakit. Eta ez dizute ordaintzen konexioa erabiltzeagatik? Claro, eske hori da kontua. Bakoitza bere zerbitzua saltzen du. Claro, batek saltzen dute konexioa eta bestek saltzen dituzte edukiak. Ez dut ikusten, bai, gaur egun edukioiek askoz pisutsuagoak dira, baina ere sareak asko hobetu direlako. Orduan, bata beste... Beraiek esaten dute sareak asko hobetu behar izan direla, beraiek... Behar. A ber, behar... lotxa ez izateko, batez ere, osea, ez zen ulertzen etxeko, enpresetako sare barne sareak ja gigabit abiaduretan egotea eta etxeetan oraindik 10 megako ADSL konexioekin egotea. Osea, a ber, teknologia aurrera doa, baina teknologia ez doa aurrera edukien pisua gora joan derako. Aldrebes, edukien pisua gora joan da teknologia aurrera joan derako eta gero eta kamara hobeagoak dauzkagulako eta gero eta ordenagailu potenteagoak dauzkagulako. Zirkulo bizioso bat bezala iruditu aldugu zen eta orain dela 10 urte esan genuen guk izaten genuela gure lehenengo datun plana, hau da 3G agertzen zen eta operagailuak hasten ziren datuen planak saltzen beren bezeroei. Hau da, hortik atzera ez zegoen telefonorik horrelako sareak ondo erabiltzeko eta ordaitzen zenun megabaite kontsumitzen duzun bakoitza a precio petróleo. Hortik aurrera hasten zen momentua eta zenbat kontratatzen zenuen, zenbat kopuru ez dut esango giga, mega. Hortik aurrera zenbat kontsumitzen zenuen. Eta niko goratzen badut nire lehenengo plana 500 mega edo gutxiago zeukan hilero. Eta gaur egun 50 giga. Vale, nire lehenengo plana zeukan
2,5 barkatu, 2,5G, ni gogoratzen duen Amon the Edge. Oetx, egia da. Eta gaur egun ja... Barkatu. On the Edge. Barkatu. Hori esan da, Inigo ja, hasi da bilatzen, sintonia. Ez daukat. No dago. Ai. Zergatik ez daukat sintonia hau. Bueno, ni bitartean jarraituko dut. Modu oso tranquil batean. Komentatzen, ni hasi nintzela, 2, Ez da entzun, hau zergatik gertatu. A ver, ja Twitch zentzuratuko zaitu. Copyright erabiltzeagatik, Inigo. 4 segundo erabiltzen baditut, ez du zentzura egiten. Eta 4 segundo horiek hauek dira. Ya está, 4 segundo. Listo! Ez du gehiago behar txiste hau egiteko. Ni hasi nintzen horrelako datu plan batekin, eta ointxe bertan daukat, 4G txorron bat, 50 gigakoa, eta 5G pasatzen naizen momentuan, hau da, nire mugikorra hori egiteko gai denean, hori da, zenbat kontsumituko da, baina hori noren kulpa da. Hau da, Netflix, Facebook, YouTube, horren kulpa daukate, edo ni aukera izan dut zerbitzu horiek kontsumitzeko. Zeren, on the edge esen posible Netflix, YouTube eta bar kontsumitzea. Badekizu noren kulpa den? Noren kulpa da. Kapitalismoarena. Gero eta gehiago kontsumitu nahi duelako. Orokorrean. Bueno, agian baita ere kapital nahi duten enpresak esaten dute. Eskatzea oso erresa da. Begira, beste eskakizun bati buruz hitz egingo dugu ere egonderako Europako gutun hoien artean beste bat idatzi dena eta beste bat eskatu dena. Kasu honetan Microsoften kontra. ¡Ze sorpresa! Microsoften kontra. Hainbat enpresak Nextcloud buru dutela Microsoft auzitara eraman dute Europar Batasunean. Hau ja ezin daiteke Europar Batasunaren berri izan? Ez. Hauek ere Europar Batasuneko auzitegi... Demanda bat jartzen badut Europako auzitegian, ez da Europar Batasunaren berria. Ez, bakarrik jaso dutelako demanda, egin dute Europako komisioa batasuna, ez dakit. Europako komisioa bezera jaso dute gutune demanda eta esan dute, ikusko dugu. Microsofti lehiaren aurkako praktikak leporatu dizkiote sorpresa, Teams edo OneDrive plataformak seriean integratzen dituelako Windows 10ean eta batez ere Windows 11. Orain dela hilabete bat baino gutxiago uste dut agertu den sistema operatibo berria non defektuz ja dauzkazu horrelako zerbitzuak. Integrazio horik Microsoftek erabiltzailearen hautatzeko gaitasuna mugatzen duela eta lehiatzeko bidegabeko oztopoak sortzen dizkiela dio. Eta arrazoiarekin. Ez da lehenengo kasua, Slack ere aldez aurretik eskatu zion Europar Batasunari Microsofteko integrazio hori ere posible izan behar zela, kasu hori baita ere martxan dago, estudian dagoela, baina egia da izen interesgarriak agertu direla demanda honetan. Esan duzu Nextcloud egiten dutela software bat OneDrive bezalakoa, baina zure zerbitzarian kompetentzia kasu honetan da zerbitzari propioan instalatzeko. Baina beste batzuk ere. Besteak beste, The Document Foundation, LibreOffice egiten dutenak, European Digital, SM Alliance, edo Free Software Foundation Europe. Oso ezagunak direnak ere. Orduan, hauek ja izen potenteak dira reklamazioak edo eskaerak egiteko, kasu honetan demanda. Gogoratzen badugu, ez da lehenengo aldia Microsoft horrelako demandak jasotzen dituena. Besteak beste gogoratzen dugu nola integratzen zuen Internet Explorer bere nabigatzailea. Windows XP ko berzio bat egin behar zuten Europarako Internet Explorerik gabe.
Bai. Lehenengo zen Windows Media Player. Ez dakit zeintzuk ziren, baina... Uste dut lehenengo izan zela Windows Media Player, Windows XP-ko mobidarekin, gero izan zen Internet Explorer Windows 7an, bai, aukera hemen behar zizula beste bat deskargatzeko, eta ja Windows 10arekin ez dute. Bai, eta gero ja Google agertu zen eta adelantamiento eskerretik egin zion. Bueno, Googleko... Beren zerbitzuekin. Googleko mobidak beste kontu bat. Dira, baina, bueno, Europar Batasunean lana izango dute lehiari buruzko mobidak eztabaidatzeko, hemendik aurrera kontuak egongo direlako, eta baita konpondu behar dute USB-C-ko kontua. Applekoek dauderako esetzean. Horrela da. Nire itxaropena hurrengo programetan Europar Batasuneko berri gehiago sintoniarekin egotea, batez ere, gauza hauek, martxan jarraituko dutelako eta noinbaiten agertuko delako resoluzio edo bukaera bat. Hori gertatzen denean, sintonia egongo da. Beste jarraipen berri bat izango dugu orain, komentatu genuen bere momentuan ere Wikipedia kobratzen hasiko zelako, baina ez pertsona normalei, baizik eta enpresa konkretuei, eta ja modeloa martxan jarri dute Wikimedia Enterprise izenarekin. Bai, Wikimedia Fundazioak iragarri berri du Enterprise prest dagoela bere zerbitzuak erabili nahi dituzten enpresa guztientzat, eta bere planetarako urteko tarifak baita ere partekatu ditu. Wikimediak azpimarratu duenez zerbitzu berri honek ez die Wikipediako erabiltzaile partikularrei eragingo. Entziklopedia digitalera doan sartzen jarraitu ahal izango baitute orain arte bezala. Era berean, Wikipediako informazioa erabili nahi duten enpresa guztiek ez dute Enterprise pakete bat kontratatu beharko, baita ere azaldu dute, Wikimedian proiektu berri hau entziklopediaren informazioa masiboki eta azkar erabili behar duten erakundentzako premium zerbitzu gisa ulertzen baitute. Zerbitzu hau konkretuki bajo demanda horrelako modeloetan erabili nahi badute datu horiek 25,000 eta 50,000 dolar urtero zerbitzu hauen truke. Denbora realean datuak nahi badituzu, ja, dirua gora doa eta ja eskatu behar diozu aurre kontua Wikimedia Fundazioari. Baina, bueno, esan dakoa, modeloak ja martxan jarri dituzte, baina dena den, Wikipediako APIa betikoa hor jarraitzen du, eta norbait bere aplikazioa Wikipediako link batekin edo konexio batekin egin badu, funtzionatzen jarraituko du. Hau ja, Google bezalako enpresa tamaina horietarako delako Wikipediako datuak formatu oso pertsonalizatuetan nahi dutelako. Baita ere, esan behar da Wikimedia Foundation irabazteko asmorik gabeko erakunde bat jarraitzen dela izaten. Bai. Hau da, ez direla enpresa bat bihurtu, hau da, bakarrik diru sarrerak gehiago lortzeko eta donazioen dependentzia gutxiago egiteko. Horrela da. Eta hau guztia komentatuta, guazen titulolera. Titulol. Ai, titulol, nire harridura bilatzeko berri hori zeri buruz da hau, gaur, ez dakit. Kontatu diguzu. Gailu bat anuntziatu dute Amazonen, Inigo, uste dut jakingo duzula zein den oso interesgarria barkatu, izan daitekelako zure bizitzarako.
saguaren meneatzailea. What? What? Nola, saguaren... Ingelesez mouse jiggler. Zure ordenagailuaren sagua artifizialki mugitzen duena. Zertarako da? Alfer profesionalen azken adierazpen bihurtu da, batez ere telelanak bulegoan ez ezik etxetik ere ezer gutxi edo zer egitea ahalbidetzen duen honetan. Ostra, osea, kontua da gailu bat lanean zaudela eta enpresa noski bere langileen produktibitatea zaintzeko sistemak inposatzen saiatzen dira telelanarekin, eta horietako bat saguaren erabilera monitorizatzean datza. Denbora luzez aktibo ez badago langilea lanean ari ez dela susmatzen da, baina sagu txikitzaile horiek hori saiesten dute eta telelangile lausoaren pikareska bihurtzen dute. Ostra, baina ze nivel, Ze nivel, osea, ja telelana simulatzeko gailu bat kaleratu dute zure sagua arraro mugitzeko beste gauza bat esango dizut ere, begiratzen baduzu edozein irudiko sagu bat daukagu hemen, bideoan jarriko dut. Hemen, saguetan, sentsore bat dago normalean erdizkan, sentsore hori nonbaiten jartzen baduzu ez duela oso ondo detektatzen, adibidez kristalesko mai batean edo horrelako zerbait, sagua ere bakarrik mugitzen da. Orduan, agian aurrezpen bat izan leike sagu normal bat lekua arraro batean jartzea, eta jazta. Agian. Ni txiste polemiko bat egingo dut berri haunekin bukatzeko. Zentzuratu beharko dugu edo... Esan. Funtzionario eta politikoarengan arrakasta handia izan duela. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Borja, programaren azken berria nirea zuretzat da, sostuz ikusi, baina politikari bat deitu dit, eta esan dit kalera zoazela. Orduan, markatu, baina ez diot kasurik egingo eta urrengo programan gurekin egongo zara. Eskerrik asko Iñigo eta entzule guzti hori urrengo programan arte. Eskerrik asko ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon delako eta baita ere irratietan ere dauden teknikari eta ekoizpen taldeei eta baita ere zuei gure entzulei. Urrengo saioa, 15 egunetan 2 asteetan izango da. Agian izan leike, si acaso, zerbait berezi izatea. Baina ez dakigu zer izango den. Orduan ikusiko dugu urrengo programan ze izango den. Bitartean badakizue, gure webgunea sareanzehar.eus dela eta baita ere Twitterren gaudela azken kontutxoak eta berriak komentatzeko. Eskerrik asko saioa entzutegatik eta urrengora arte, agur!